Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoan, ekuazio linearen sistemen bidez problemak zelan ebazten diren ikusiko dugu. Horretarako, urrats hauek jarraituko ditugu. Lehenik eta behin, beti bezala, enuntziatua arreta handiz irakurriko dugu, enuntziatuaren zentzu orokorra ulertzeko. Ondoren, datuak eta ezezagunak identifikatu eta zehaztuko ditugu, eta ondoren, haien arteko erlazioak berdintza baten bidez adieraziko dugu. Hau egin ondoren, sistema bat lortuko dugu eta sistema hori ebatziko dugu. Sistema horren soluzioak interpretatuko ditugu azkenik enuntziatuaren arabera. Zein da gure gaurko enuntziatua? Lur-sail daukizuzen baten perimetroa 350 metrokoa da. Eta bere luzeraren hirukoitza, zabaleraren laukoitza da. Zeintzuk dira lur-sail honen neurriak? Dakizuenez, daukizuzen baten neurriak luzera eta zabalera dira, bai? Beraz, luzera neurtzen dituen metroak edo luzera isa izango da. Eta zabalera neurtzen duena y-koa izango da, bai? Beraz, gure bi ezezagunak zehaztu ditugu. Orain, daukizuzenaren perimetroa 350 metrokoa bada, zelan adierazten dezakegu hori ekuazio moduan? Dakizuenez perimetroa alde guztien batura da. Beraz, alde honena eta alde honena luzeraren batura, bi isa, bai? Gehi, bi alde hauen batura, y-koa gehi y-koa, bai? Bi y-ko. Berdin 350. Hemen daukagu gure lehenengo ekuazioa. Zer gehiago dino enuntziatuak? Luzeraren hirukoitza, zabaleraren laukoitza dela. Luzera isa bada, luzeraren hirukoitza 3 isa izango da. Zabaleraren laukoitza. Luzeraren hirukoitza, zabaleraren laukoitza da. Zabaleraren laukoitza zelan adierazten dugu. Zabalera y-koa bada, y-koaren laukoitza, y-koa lau aldiz, lau bider y izango ditzateke. Eta enuntziatuak dio, bi neurri hauek berdinak direla. Hemen daukagu gure ekuazio sistema. Orain, gure dugun metodoagaz ebatziko dugu. Guk ordezkapen metodoa erabiliko dugu. Ekuazio honetan, y-koa bakanduko dugu. 3 isa, zati, lau. Eta adierazpen hau, lehenengo ekuazioan ordezkatuko dugu. Bi isa, gehi, bi, bider. 3 isa, zati lau, berdin, 350. Ekuazio hau ebatziko dugu. Izendatzaile komuna aurkitu behar duenan, beraz. Lau zati bat lau bider 3 isa, 8 isa, lau zati lau bat bider 6 isa, 6 isa, lau zati bat bider 350, 1000 eta 100, bai? Izendatzaileak kendu ditugu orain, eta zer daukagu 8 isa, gehi 6 isa, 14 isa, berdin 1000 eta 100. Beraz, isa, berdin 1000 eta 100, zati 14, berdin 100.
behin isaren balioa jakinda, ekuazio honetan ordezkatuko dugu. Y-a berdin 3 bider 100 zati dau. Eta 300 zati dau 75. Beraz, ekuazio sistema honen soluzioak isa berdin 100, y-a berdin 75 dira, bai? Hauek dira ekuazioaren soluzioak. Orain, interpretatu behar ditugu enuntziatuaren arabera. Isa zer zen? Lur zailaren luzeera. Beraz, lur zailaren luzeera 100 metro da. Y-a zer zen? Gure lur zailaren zabalera. Beraz, lur zailaren zabalera 75 metrokoa da. Hauze izan da guztia. Gogoratu, web orrialdean eta YouTubeen jarraitu jakindun.